Ikasketa bukatuta segituan Fagorreko kooperatiba batean hasi nintzen lanean eta bertako bazkide egin indute, Fagorra Arrasaten. Eta handik 6-8 urtetara, ba, lehendakari, o kontseilu horretoreko lehendakari izendatu ninduten ere bai. Bertan 11 urte egin dituen lehendakari moduan, eta Fagorra Arrasaten, Fagor taldean kokatu di dagoenez, ba, Fagor taldeko lehendakari izendatu ninduten ondoren, 2011an izan zen hori.